Arrastion, bueno, niri ona etortzeko dituz idatenean egin zidaten galdera bat. Eta izan zen, oso galdera zehatza. Hau da, 15, 20, 25 urte barru, euskararen egoera zelakoa izango da Bilbon. Zehatza, ironiaz, gaz, zihoan, bai. Nik erantzun nion, seguramente euskararen egoera baino euskaldunon egoera ari buruz ariko zinela. Ezta, Txabi? Eta bai, ba, horretaz ariko naiz apur baten, bai. Ni ez naiz txamana, ez naiz profeta, ez naiz astia, ez dakite 15-20 urte barru Bilbon euskaldunok ze egoeratan egongo garen. Gustatuko litzaidake jakitea hori bai, eh? Baina ez dakit. Baina, bueno, intuizio batzuk izan baditut, bueno, intuizioak edo intuizio, baina purtsu be gehiago, bai. Eta, bueno, lehenengoa eta holan bote prontoan eta gordin, oita bost urte barru Bilbo ez da euskalduna izango. Gogorra da, hola esatea, eta pesimista inkluso zentzu baten, baina ez da hola izango. Gaur egun indarrean dauden dinamika soziolinguistiko guztiek bestelako, iradokitzen dut. Izan ere, hogei, hogeita bost urte barru Bilbon euskaldun izateak esfortzu estra eskatuko du. Gaur egun eskatzen duen ia egin berean seguramente. Baina, bueno, alatabe, eta ez pesimistatik apurtxu betu urrunda, nik badakit gauzak ondo egiten baldin baditugu, gu horren barruan nortzu gauden ez dakit, Bilbon jende gehiago keingo dagoela euskaraz, gaur egun egiten dagoen, baino egoera gehiagotan. Ametsa txikia da igual, baina, bueno, nire ametsa da, bai. Esan ere, askotan dinamika soziolinguistikoek topo egiten dute gure gurari eta nahiekin. Gaur egun Euskal Herri mailan ez dago elebakarrik inun bez, Bilbon are gutxiago. Eta gaur egun Bilboko euskaldun gehienak edo gehienok, hobeto moldatzen gara gaztelaniaz euskaraz, baino bizitzako ia alor guztietan, formalenetik hasita eta intimoetaraino. Eskolan eta patioan, etxean eta lantokian, jatetxan eta unibertsitatean, gaztetxan eta aurreskolan, askoza hobeto moldatzen gara gehienok gaztelaniaz. Eta ala da, eta seguramente ala izango da denbora batez, bai. Oin arte, azken 50 urtetan gauza asko inditugu. Berriro ere ez dakit gu horren barruan zeintzuk ete gauzen, eh? Eta seguramente urrengo 20-25 urtetan ere gauzak egiten jarretu beharko dugu. Jarretu beharko dugu asmatzen, jarretu beharko dugu lanean, jarretu beharko dugu hankasartzen. Izan ere nik dut uko egiten Bilbo euskaldun baten ametsari. Ez diot uko egiten eta uste dut hemen gauden gehienok ere ez gaudela horretarako pres, bai. Orduan esan bezala nire ustez egin behar dugu lana aurrera begira ere, eta seguramente orain arte indogun baino eraginkorrago ere. Izan ere, ni uste dut, egin beharreko lana dela batez ere, gaur egun indarrean dauden dinamika soziolinguistiko horiek aldan neurrian aldatzea. Iraultzea ere esan alko nuke, baina ez dakit posible izango den. Oin arte, bueno, ariketa txiki bat egin behar izan nuen bere garaian, eta bueno, ba, horren arabera gaur egun Euskal Herrian euskaldunon euskararen biziberritzaren inguruko hiru estrategia edo hiru norabide nagusi egon dira, bai? Alde batetik pertsonengan edo norberarengan arreta jarri dutenak, beste batetik komunitatearengan arreta jarri dutenak, eta hirugarrenik eskubideengan edo hizkuntza politikan arreta jarri dutenak, bai? Niongo naiz, banan-banan, apurtxo bet, asaltzen bakoitzatik, zer egon lehiken aprobetsatzeko eta zer egon lehiken bazterrean usteko, bai? Alde batetik, esan dudan moduan, pertsonaren gan fokua jarri duten estrategiak izan badira gure herrian, bai? Behin baino gehiagotan entzun dugu, eta azken aldi honetan askotan entzun dugu, euskararen erabileraren errua edo euskaldun ona dala. Ere, Josean Hartzek aspalditxo bota zeuen esaldi famoso hura hainbat tabernatan eta hainbat lekutan ikusten zana, bai, hizkuntza bat ez da galtzen,
ez dakitenek ikasten ez dutelako, dakigunok erabiltzen ez dugulako, baizik, bai. Nire ustez, estrategia horiek guztiek kritikatzeko asko daukate. Alde batetik, bueno, ez dakite inor sinistuko dauen euskararen erabileraren arazoa psikologikoa danik. Arre eta garbi euskararen erabileraren arazoa soziologikoa da. Baina. Esan gure dut, hizkuntzak erabiltzen dituguna gu gara, pertsona gara. Eta nire ustez euskaldunok, euskaldun moduan eta igual batez ere hiriguneetan asko daukagu ikasteko gure moduan Bilboko arautik kanpo dauden beste batzuengandik. Adibidez, feminismotik, adibidez, heterosexual normatiboak ez direnengandik eta abarrengandik. Nire ustez gure esku gauza desente badaude. Eta gauza horiek ere aktibatu inber ditugu inoz. Esan gure dut, Bilbon dagoen masa kritikoaga zergatik ez da sortu, edo zergatik ez dugu sortu, ideien laborategi bat, apur bat, pentsatzeko, eztabaidatzeko, eta batez ere praktikan jartzeko, 21. mendean euskaldun izatea Bilbon zer dakarren eta zer ez dakarren. Edo adibidez, feministek aspalditxotik sortu zituzten ahalduntze edo jabetze eskolen modukoren bat zergatik ez dugu sortu, zergatik ez dugu horretarako pausurik eman oinarte. Eta igual oin da momentua, bai. 19. korrika, Bilbon amaituko dauen korrika hori, euska ahaldundu lelo aukiko dauen momentutik, bai. Bueno, ni askotan apurtxu bet ilusoa naiz, edo inozoa, edo, eta nik uste dut eguneroko praktikek mundua aldatu dezaketela. Seguramente inozoa izango naiz, iluso izango naiz. Baina, naiz eta mundua aldatu ez, behintzat esaten dugunari sinesgarritasun eta koherentzia gehiago emango diote horiek, eguneroko praktikek. Izan ere, Bilbon gaur egun ere, eta apurruet hausiria sartzera doia, gaur egun ere arraroa da Bilbon ezkerreko militanteen kuadria euskaldunak topatzea. Euren artean informal samar baten euskaraz arituko direnak. Bilbon ere arraroa da espazio autogestionatu eta emantzipatzaileetan informalean euskaraz jardungo dauen gunerik topatzea. Eta batzutan mundu aldatzen hasi aurretik igual pentsatu beharko genukela geure burua aldatzen hasi beharko ginatekela. Bai? Bueno, hori alde batetik pertsonengan fokua jartzen duten estrategia horiek. Bai? Bigarrenik aipatu nahi nituenak zan, ba, eskubideengan, hizkuntza politikarengan arreta jartzen duten estrategiak. Bai? Eta bertatik hasiko naiz, argi eta garbi dagoena da, eta ez dago ukatzerik gaur egun, hemen, euskaldunok, Bilbon, ez daukagu zela dagozkigun eskubide guztiak. Are gehiago, dagozkigun edo behintzat onartuta ditugun eskubide asko ere, egunerokoan ezin ditugu praktikara eroan. Nien ez izango estrategia honen kontra jardungo dudana. Edo igual bai. Baina harri dagoena da euskaldunok hemen Bilbon eta Euskal Herrian orogar deko guzen baino eskubide gehiago behar dugu zela, bai. Baina askotan eskubideengan eta horretan zentratzen garenean beste gauza bat ahaztu egiten dugu, hau da, eskubideak izatea ondo dago, baldin eta horiek gauzatu egiten baldin baditugu, baldin eta horiek egikaritu egiten baldin baditugu. Adibide bat jarriko dut tontamentia nolan, Bilboko udala gaur ez dakit Atxuriko kiroldegiko ikastaro guztiak euskaraz eskainiko balitu beteko lirateke euskarazko ikastaroile guztiak? Ez dakit, baliteke, baina nire susmoa da ezetz.
Izan ere, ba bueno, ba nik baino gehiago dakitenek soziolinguistikaz eta esaten dute hizkuntza legeak eraginkorrak direla hizkuntza komunitate hori nagusi baldin bada beste sektore batzuetan, hau da kulturalki, demografikoki, ekonomikoki eta abar. Gure kasua ez da hori. Eta seguramente urte batzuen buruan ere ez da izango. Hala ere ez dut uste jesarrita itzaron beharko dugunik horretara heldu arte. Eta argi eta garbi dagoena da, ba, udaletatik hasita hizkuntza politika ausartagoak jarri behar ditugula martzan. Askotan aipatzen da hizkuntza politika ausartak edo ausartagoak jarri behar direla martzan, baina askotan daukadan sensazioa nik behintzat da hori apurbet eterioa geratzen dala, bai. Nik pare bat edo hiru palau gauzatxo holan zirriborratuko dut eta botako ditut, bai, nire ustez eta, bueno, Bilbon gaudenez eta dagokigunez nire ustez Bilboko udalaren eredua jarriko eta apur baten, bai. Nire ustez Bilboko udalak traktore moduan jokatu beharko leuke egile moduan jokatu baino. Esan gure dodana da, askotan eta ez bakarri Bilbon beste herri eta hiriburu askotan ere euskararen kudeaketaren gaia euskara sailaren barruan geratzen dala, geratzen baldin bada. Ni proposatzen ari naizena proposatu barik da euskara sailoi guztiak desagertu egin beharko liratekeela. Izan ere nire ustez askozaz logikoagoa litzateke Bilboko udaleko sail bakoitzak bere hizkuntza politika egikaritzeko modua ukitea. Bestalde batetik eta udalarekin jarraitzutan, nire ustez udalak erabilin beharko luke daukan eragina. Nik badakit gaur egun hemen daukagun administrazio eredu hau, nire ustez zaharkituta dago goitik bera. Baina hala ere, erakundeek eragina euki badute. Zenbat jasotzen du dirua Bilboko udaletik? Zenbat elkarte, zenbat kontzertu antolatzaile, sinema jaialdi eta abar, eta abar, eta abar. Esan gure dut, horrelakoetan jo behar dugu gehiago hizkuntza politikaren aldetik. Izan ere, sinema jaialdi bat edo kontzertu bat antolatzeko baldintza pleguetan agertu egiten dira, ba, argi eta garbi, ikus lehen segurtasuna bermatzeko zein irizpide jarraituin behar dituen delako evento horrek, bai? Bestelakoak ere sartu leikez. Hizkuntzak egoki kudeatzeko irizpideak sartu leikez horrelakoetan inolako arazorik gabe edo. Eta hirugarrenik eta apurbet honetan honekin amaitzeko, nik uste dut orain arte baina askozaz eraginkorrago jokatu beharko genukela hizkuntzaren kudeaketaren kontuan administrazioetatik. Izan ere, bueno, langileak euskalduntzeko edo langileen hizkuntza eskakizunak atera izateko, ba bueno, lan handia egin da. Kristona incluso dirutza jarrita horretan, baina bestelako gauza batzueri ez jaki behar bezala begiratu. Esan gure dodana da, neu herritar moduan udalagaz dekoten harreman gehiena ez da izaten, ba, ez dakit, publiko aurrean dauden langile hoiekin. Nik harreman gehiago daukat kiroldegiko begiralekin, edo ikastaroetako begiralekin, eta abarrekin, bai? Eta igual, gauzak aldatzen hasteko horretatik hasi beharko ginateke, eta ez horren beste igual, zeratik, bai. Eta bueno, hirugarren estrategia moduan edo aipatu indudana izan da komunitatearengan harreta jartzen duten ikuspegiak edo estrategiak edo, bai. Askotan kritikatua izan da edo kritikatuak izan dira estrategia hauek, bai, alde batetik askotan nik behintzat entzun egin dut ba, bueno, ez dakit, estrategia kulturalista dala, ba, politika egin nahi ez dugunon estrategia edo, bai. Nire ustez, guztiz kontrakoa da, estrategia politikoena da nire ustez, izan ere nik politika ulertzen dut jendartea eraldatzeko ekintza multzo moduan.
eta zentzu horretan erostez politikoena da iruren artean, bai. Azken finean, estrategia honek bilatzen dauena da euskaldunontzako gune hegemonikoak sortu, elikatu eta baldin badaude iraun araztia, bai. Hau da, euskaraz bizi ahal izateko espazioak izatea, bai. Bueno, esan dudan bezala, eta, bueno, uste dute oin arte nahiko garbi garatu dan bezala, hiru estrategia horiek nire ustez bertuteak izan badituzte, bueno, kritikatzekoak ere dituzten moduan, bai. Baina argi eta garbi nire ustez hirurek zerikusia dute, hirurek elikatzen diote elkarri. Nire ustez hiruien artean komunitatea sortu, eratu, osatu, trinkotu, berreratu, berregituratu edo dena delakoa izan beharko litzateke helburu. Baina argi dagoena da besteetan aurrera pausorik ematen ez dan bitartean, bestean aurrera pausoak ematea askozaz zailagoa izango litzatekeela, bai. Horren nuke aukera hau aprobetxatu barik utzi eta Bilboko euskalgintzari buruz bi berba bota barik mai honetatik jeitsi, bai. Nire ustez Bilbok euskalgintza indartzua behar du. Gaur egun ez dagoen euskalgintza indartzu hori behar du. Eta nire ustez eta berriro noa hasikera baten bota dudan gu horretara horreri konponbidea jarri behar zaio lehen bai lehen. Ideia berriak behar dituen euskalgintza behar dugu Bilbon, ideia berritzaileak behar dituena, topikoetatik urrun egongo dan euskalgintza behar dugu Bilbon, bai. Pesimista jardun dut, oinarte, eta ala da, baina esagutzen nauten apurrek badakite neu pesimistatik itxi dekotela. Eskoz ere baikorragoan azela pesimista baino. Baina amorra ematen didalako naz pesimista kasu enten. Edo nabil diskurtzo pesimista samarronekin. Euskal gintzak ideia berritzaileak behar dituela esan dut oindala gutxi. Eta bueno, ni pare bat edo bintzat bat bota gurako neuke. Bai. Oin arte, bueno, ba, euskal gintzaren eta leku askotan ez dago beste remediorik euskal gintzaren oso ikuspegi ez dakiz zelan esan, monolitikoa egon da. Esan gure dut, bueno, gutxi gora bera, herririk herri eta aldeak alde, gauza berdintzuak egiten ibili gara, han eta hemen, bai. Eta nik uste dut Bilbon badagoela aukera bestelako gauza batzuk egiteko, masa kritikoa badagoelako. Eta bueno, nik horreri ditzen diot bide batezko euskal gintza. Eta zer da bide batezko euskal gintza, hau da, euskara helburua, euskara sustatzeko helburua izan barik, euskara sustatzen duen euskal gintza. Normalean horretarako onenak izaten dira adibideak. Esate baterako, Bilbon gaur egun, egongo dira gutxi gora bera, 30, 35 bat menditalde. Menditalde horietan guztietan, euskaldunak egongo dira, seguramente. Erraldunak ere bai, jakina. Eta hoe guztiak seguramente gaztelania utzean funtzionatuko dute. Seguramente batzuk, eta hala da, bazkideekin harremana euskaraz izango dute, propaganda euskaraz ere egingo dute, eta abar eta abar. Baina taldearen funtsa diren irteerak, batzarrak eta bestelakoetan, jakin barik, ari naiz, baina seguramente guztiaz gaztelaniaz ariko dira. Bueno, hor denbora, dirua eta baliabidea jarri alditugu talde horiek euskalduntzen. Dituen zailtasunekin, zailtasun potoloak dituelako. Baina esan litzateke logikoagoa Bilbon euskaldun utze sortutako menditalde bat sortzia. Eta gauza bera esan aldugu, ez bakarrik menditaldeak. Menditaldeak adibide bat baino ez di esan. Baina gimnasioak, futbol taldeak, aizialdi taldeak, eta abar, eta abar, eta abar.
Azken finean, eta apurbet hasiekeran esan dudanarekin lotuta, Bilbon gauden itxoguneetatik atera behar dugu, bai, oin modan jarri dira arnazguneak, niri esait gehiegi gustatzen metafora, baina bueno, erabiltzen da eta erabiliko dut nik be bai. Baten batek getoa edo aipatuko da, baina bueno, zer, zergatik getoa. Bai, esan gure dut, beste batzuek horrela egiten baldin badute, guk zergatik ez daukagu hori egiteko gaitasunik edo zeharik edo arrotasunik. Euskalduntasun urbanoa zan, albak hasikeran jarritako puntua, eta bueno, horreri ez dutzat, oinarte kasuan diegirik egin, bai. Eta bueno, horri ere, aipatu gureko neuke, amaitu baino, harinao, bai. Galdera... Hasikerako galdera beste galdera batekin zetorren, eta esan, zelako izango da euskalduntasuna Bilbon 21. mendean? Ba, ez daukat ideiarik ere ez. Gustatuko litzaidake jakitea, bai, ez daki. Daki dana da, ba, bueno, oinarte bezala, egunez egun joan beharko dugula hori egiten, hori eraikitzen, hori sortzen, bai. Eta daki dana, edo gustatuko litzaidakeena, hobeto esan da, da, euskalduntasun hori bizitzeko modu berriak eta ezberdinak egotea. Gaur egun dauden, baino modu anitzagoak egotea. Eta horretarako, ba, ez dakit zer egin behar dugun, baina badakit zeri ez dotzegun behitu behar, bai? Eta bueno, hain mito batzuk desmontatzen saiatuko nahi zolan, labur, labur, bai? Nik uste dut lehenengo mitoa apurtu behar duguna da hizkuntza zaharrenaren mito hori. Sentitzen dut, baina zientifikoki gurea ez da munduko hizkuntzarik zaharrena. Ez Europakoa, ez hemengoa ere. Baina, nik esaten dudana eta defenditzen dudana da, behintzat, Europako mendebalde honetan dagoen eta hizkuntzarik modernoena dala eta berriena dala euskara. Nik gaur hemen oinarte bota ditudan hitzetatik zenbatek erabiltzen zuten oindala 40-50 urte era natural samar baten. Ia inork ez, eta gaur egun erabiltzen ditugu. Beraz, goazen horrekin jolastera eta horreri etekina ateratzera. Izan ere, gurea oin eta dagoen moduan, seguramente Europako mendebaldean dagoen hizkuntzarik plastikoena da. Berriena, eraikitzen ari garena oraindik, eta hor ari garena, eta aprobetzatu behar dugu, hori. Beste kontu bat, edo beste mito bat botagurako neukena holan biber batan da, arbasoen mitoa, bai. Zan gure dut, ba, askotan esaten da, euskara da gure ondarea, gure altxorra, gure arbasoen gandik, ez daki zer, tabaki zor, ostias, ez, euskara nirea da. Ze arbasoen eta ze kristo, bai, ni arbasoek ingo zuten euskaraz, edo ez. Baina zuten egingo nik egiten dudan moduan. Eta seguramente, oindela 200 urteko arbasoak eta biok alkarrez gulertzeko problema latzak eukiko gendukez. Euskaraz eta gaztelaniaz. Eta arbasoen gandik horretatik zerbait goraipatu edo aipatu behar baldin badugu, aipadeigun apurtu ez dan kataia garela gu. Hau da, ez daki nundik datorrela eta hor badagoela zenbat edo ez daki zerbat hizkuntza gaur arte ekarri egin dauena. Bai? Beste bat izango litzateke baserritarkeria, sentitzen dut, baina lehen ikusi dugu hor Bilboko kaleak, Bilbon ez dago baserririk, bueno, apur batzuk badaude oraindik mendian, baina Bilboko errealitatea asfaltoa da, zementoa da, eta zementorako erabili behar dugu gure hizkuntza. Orduan, bueno, fuera igual baserriak eta ari lotutako gauza batzuk eta indeigun ongi etorria bestelako gauza batzueri, indeigun, ez dakit, arteari, grafitiei, tatuajei, bideojokoi, nik zer dakit, bai? Interneteri eta barreri, bai? Eta amaitzeko eta azkenengo mitoa edo folklorea,
sentitzen dut, baina 20-25 urte barru euskararen erdigunea Bilbon trikitrisa eta euskal kanta tradizionalak baldin badira, seguramente txarto goiazen seinale izango da. Horiek ere ongo dira, nik ez dut esaten ezetz, eta ez dut esaten horrek desagertu egin beharko direnik. Baina ezin dute horrei hori euskalduntasunaren erdigunea osatu Bilbon. Ze bestela batzuk arrapaladan urtengo gara irtera jartzen dauen kartel horretatik. Esken finean ni aldarrikatzen ari nazena edo gurako neukena hemen plazaratu da, jode ba, topiko aurriritzi eta horrelako gauza batzuetatik ies egin behar dugula, eskapu egin behar dugula behingoz, bai? Behar ditugula euskal gintza itxeko molde berriak, behar ditugula herri gintza itxeko molde berriak, orain arteko askok balio izan dute, orain arteko askok balio dute oraindik, baina beste batzuk ez dute balio eta horrek bazter batera itzi behar ditugula. Esan nahi nuke bebai sortzaileago eta askeago jokatu beharko genula, kritikoago. Bestelako zera batzuk ere erabili beharko genituzke, batez ere euskalgintzatik, humorea, parodia, mobilizazio molde berriak, eta batez ere nik uste dut egin behar duguna emetik aurrera da, eta autokritika egiten dut orain arte esandakoarekin, ba, bueno, apurbe gehiago irria ahoan euki behar dugula gehiago, baina tinko. Eta batez ere esaten dugunetik egiten dugunera dagoen tarte hori laburtu aldan neurrian behintzat. Segundo, denboran puntxu-puntxuan. Vale, nahi baduzu jarrekotzu zuria. Bai.